Kaixo Marcelo, Zer modu zu geni? ondo kaixo. Ondo. Joder, zer ilusioa hemen egotea Bueno, benetan. horretarako gaude, osea, Bai, ezin genuen ez etzen. hori da. Marcelo, noiztiko zea. Berez Donostian jaio nintzen, txikitan ere Oiartzunen bizi Bai. nintzen, ikastola garaian, 11 urte arte edo, eta gero, Iruñera joan nintzen ikastera, eta azkenean, azken urteotan Iruñean gelditu nintzen, eta bertan lan egiten, eta azkenean diontan pixka bat Donosti eta Iruña artean, egoten naiz normalean. Iruñakin lotu gabe bezala dakazue bai, ez? Bai, hori, nire aitaren naparra jatorriz, eta uste, Gipuzkoan jende asko dago gurasoak jatorri naparra eta dazkatenak. Eta, beti harreman berezi bat izan dugu hiri horrekin, ez? Eta, egia da bertan ikasi nuela, eta gero, bertan hasi nintzala lanean, eta, hor geratzen zara, eta, nintzet jende asko ezakila naizela, eta nafarteko jotzen naute, baina egia esan Euskal Herriaren herrialdetik herrialdera joateko joera hori ez da berria asko, mendikan Bizkaira edo Arabara, hori ere mugikortasun hori oso normala izaten da, ez? Baina Marceloria ez izena askotan entzun eta ikusi dugu batez ere kazetaritza munduak zergatik kazetaritza. Ezakit, egia esan olakoetan esaten da, beti da izan dut komunikaziorako grina, eta ezakit nintzat hori ere, ez dala hain izpotoloak erabiltzeko behar, ez dagoela erabiltzeko behar. Ezakit, azkenean ere 18 urte dituzunean, ikasketak egin behar dituzu, ez dakizu zer egin oso argi, eta egia ezan pixka bat, gauzak gileki pentsatu gabe, kazetaritza ikasten hasi nintzen, ez gero egia da, gustura egon naizela, baina ez dago horrelako arrazoi potolorik, bokazioarena, izango da jendea horrelakoak izaten dutena, baina gure garaian behintzat askotan ere, ikasketak hautatzarena pixka deskartea zen, ez zer egin altzen nuen, ez izatea ere oso saia, zer guztetzen ikon, ikasketa batzuk oso komplikatuak edo esfortzu handia exigitzen zutela, esan kazetaritza zentzu horretan, kakotxen artean erresa bezala ere kontsideratuta zegoen garai horretan, orain ezakit horrela ere izango dan, baina pixka bat azkenean denetatik, ez horrelako koktel batean sartzen ditugu elementu desberdinak horrelako bat ateatzen. Ez dago arrazoi podolori, baina pixka bat ere nuzet bizitzak ere norabide horretara bidaltzen dizula, eta azkenean ere posik nagola egin genuen ertaketa horrekin. Bokazioa ez izan agen zerbait emango zizuen. Bai, azteko ere, sortea hitza ere aipatu daiteken edo, baina ustez ere horretan lan egin alizatea, gauza positiboa da, ez, urteak emagu kazetaritzaz bizitzen, eta ustez hori importantea da, ez, azkenean, gustoko duzun zerbaitean lan egiteak, ustez, satisfazio handiak ematen bizkizulako, eta egia da, kazetaritzak ere ematen dizula, jende asko ezagutzeko aukera izan bidezu bertan ere, baina egia da urteetan eta urteetan lor desberdinetako jendea ezagutzeko aukera izan duzula, ez da hori ere elementu oso positiboa da, ez da bulego batean sartuta egotea eskatzen duen hori bide bat, baizik eta kalean egon beharreko bide bat, erakundetan edo hainbat tokitan, egia da azkenaldian ere teknologia berriekin geroz eta gehiago bulego batean edo etxe batean gaudela pantalla baten atzean eta harreman hori pixka zibernetikoagoa bihurtu dela, baina ustez azken finean kazetaritzaren oinarria hori dela, ez jendearekin egotea da, gaiak zuzenetik jarraitzea, kalean egotea eta guzti hori jendeari kontatzea aldik eta modu erakagarrinean, errexenean, ulertarazteko modu bate edo tresna bat bilakatzea gu ere, gai horiek azaltzeko orduan. Eta aktualitatea kazetaritzak batez ere hori exigitzen
Bai, ni uste, bueno, badago ere kazetaritza ulertzeko modu asko, ez batzuk dira, ez dakit, hainbat interes edo botereen transmisorea, ez edo erakunde ofizial baten ahotsa, ez edo enpresa baten ahotsa edo sektore baten ahotsa, ez baina uste ere kazetaritzaren balorea edo guk ulertzen dugun bezala bada hori, ez dakit, konpromiso bat ere eskatzen du, ez azken finean, ez dakit, dauden gauza injustoak edo guretzat gu ados ez gauden gauze horiek, pixka bat jendearen aurrea plazaratzea, gaiziki egiten diren gauzak ere salatzea, pixka bat hori ere gure lana da, ez kazetaritza hori naiz eta beti egondu da arriskuan, horitzen ez, eginekin gertatu zena besterik ez dago gogoratu behar, baina orain ere behar bada, badirudi dauzkagula informazio askotara edo ugarietara hiltzeko aukera, baina azkenean geroz eta kontrolatua dagoela batzer jasotzen dugun. Ez egia da, informazioa lortzeko aukerak ere handitu direla, baina kontrola ere ustez egin handi batean ere gehiago. Eta bide askotan eguntzea martxela, baina nik jakineko nuke egile bezala, kazetaritza egile bezala, zertan kokatzen zera gaiak aukeratzeko. Bai, ez dakit, pixka bat ere gaiak aukeratzea ere, batzutan ere, pixka bokazioa bezala hitz potoloak dira, askotan ere aktualitateak ere eramaten zaitu gaiak aukeratzea. Adibidez, esan dugu asteburu honetan eguraldi kaskarra eta horretara dedikazioa eman behar diozu, ez behar da, eta gai oso esanguratsua, baina horretara ere denbora dedikatu behar da. Ez nahi nuena zan pixka bat ere batzutan ere esusteko ugari sortzen direla kazetaritzan, eta horiei sortzen diren gai bateko gai horiei ere arreta eskaini da zaio. Eta gero ez dakit, pixka bat niri gehien interesatzen zaidanak edo da azkenean jendearengan eragina dituzten gaiak, ez gaiak behar ez dakit etiketa izango litzateke behar da gai sozial, zer gertatzen den ez dakit, langile bateko fabrikan zergatik dauden greban edo ez dakit proiektu erraldoi batek inguruko biztanengan duen eragina, ez dakit auzo batean ze gabezi dituzten, azkenean horrelako gaiak, ia geroz eta zailago izaten dela, zeren guk ere askotan ere burokraziako edo oinarrizko lan asko egin behar izaten ditugu, baina uste azkenean kazetaritzaren ezaugarri edo kazetaritza onaren ezaugarrietako bat badala jendearengana joan, beraien arazoak kontatu, beraien arazoa jasu eta gero arazo horiek kontatu. Ez hori izaten da, normalean gauzari kazetaritzaren alderdi politena edo interesantea izaten daitekeen alorra, horretan ere saiatzen gara horrelakoak egiten eta saiatzen gara ahalik eta hobeki egiten. Baina gaur egun badago horrelakorik. Bai, zaila da, esaten dizudan bezala, gero ez dakit, baude komunikabide asko, baina batzuk ere interes jakin batzuen pean, gero ez da, sartzen gara horrelako kazetaritza egiten, baina egia da ere, ekonomikoki ere, nahiko egoera larrian edo goten garela normalean, beti ere, inguruko diru eske, zorra bala, ez dakit zer bala, beti gaude, hori ez, horrelako borroka ekonomiko batean, eta hori egia da, hain handi batean, beharrezkoak diren aldaketa teknologikoei ere erantzun behar diegu, eta guzti horrek askotan ere, esan bezala, gure denboraren edo gure lanaren zati handi bat ere eskatzen digu, baina uste azkenean saiatzen gara beste motako kazetaritza hori egiten, esan bezala, geroz eta behar denbora dedikatzeko ere ez daukagu aukera askorik, baina uste ere gauzak ondo egiten direnean uste gero notatzen dela, eta hori izan beharko litzateke helburu nagusia. Behintzat gure orduen gehiena horretara dedikatu ahal izatea, nahiz eta esan bezala askotan ere hori ez da posible. Eta erritmoa, zerretu, egunkari batean ez da
erritmoa berdina izango. Baina orain ere nik uste behintzat gurean eta ikusten dudanaren arabera nik uste ere beste egunkarietan ere antzeko egoera ematen dela, geroz eta hori ez, komunikabideen mugak geroz eta ez dira existitzen dagoeneko. Azkenean guk idatzi behar dugu web baterako eta web baterako idazteak ere batekotasun bat, azkartasun bat, hori guztiak eskatzen dizu. Gero ere papererako behar bada ere motelago egin behar duzu, baina ja dagoeneko gai hori landuta daukazu, orduan pixkat ere gauzak azkarrago egiten dira. Eta gure etxean bintzat, eta uste dut beste batzutan ere, azkenaldian ere, egoera berriak eta teknologi berriak ere behartu gaituzte, beraman gaituzte, irratian ere hitz egitera, telebistetan batzutan ere azaltzen gara, azken finean ere pixka bat esparru guztiak lantzera behartuta gaude. Batzutan ondo egiten ditugu gauzak, beste batzutan ez hainbeste, baina ni uste azkenean lehen ziren muga horik ez, irratiko kazetari bat, edo egunkari bateko kazetari bat, geroz eta, muga horiek diformeatuak daude, bai. Egia geroka daudela irratia lan egiten duten kazetariak, eta beraien lanari gabe guk ezin genuke horratera gauzak azaltzeko, teknikariak edo programeko izten dutenak horiek ere beharrezko dira, baina egia da geroz eta gehiago kazetariaren figura multimedia bihurtu dela, hori da, azken aldian ezarri den beste hitz potolo horietako bat, eta gehiagia da, hori, pixkat berri bat lantzen duzunean, azken finean ere, izan behar duzula ere buruan behar bada formatu desberdinetan ere landu beharko bada, eta preokupatu berzera, bidez, argazki onak izateaz, bideo bat ere lortzeaz gai batekin, batzutan guk erabatzen dugu mugikorrarekin eta horrela delatzen dira, baina badiera ere horretan lan egiten dituzten kazetari grafikoak ere, eta izugarrizko lana egiten duten. Izugarrizko diferentzia goten da guk egindako bideo bat eta beraiek egiten dutela. Ezken finean horretarako dedikatuta daude eta profesionalak dira horretan. Baina egia da, azken finean ere, un poco txiko para todo izan behar garela azken aldian, eta batzutan egia da kalitatea ere horretan ere galtzen dala, ezin duzu dena ondo egin eta gaina azkar eta bapatean. Egunkaria da zurea, nagusuki egunkaria egontzea, baina beste espago batzuk ikutu dituzu. Bai, hasieran erratian egon nintzen ere, telebistan ere, TV-en kaio bezala ere, eta pixkat ere esparru horrek ere zautu dituzte. Egia da gero lana bezala ia hasieratik eginen hasi nintzala, eta batez ere paperezko egunkarian eman ditugula urte asko, garan ere horretan eman genuen denbora desente, eta egia da pixka bat teknologi berriekin gehiago dedikatuta gaudela, kazetari guztiok bezala, gure etxean lan egiten duen kazetari guztiok bezala, webarentzako, weba digitala da guretzako lehenengo golpea, berri bat lantzen dugunean ematen dugun lehenengo golpea normalean webean naizen izaten da, gero bigarrengo irakurketa bat, batzutan sakonagoa, bestetan antzekoa, hori ez, paperaren ematen dugu, baina azkenean ere izan bezala badaukagu ere naiz irratia, eta horretan ere, askotan gai hori azaldu behar izaten dugu informatiboetan, edo pixka bat olako beste ikuspegi bat emateko asmoarekin, eta batzutan ere maika telebistan, batzutan ere terkotartuetan ere, horrelakoetan ere egoten gara. Ez azken finean, esaten bezala azken aldian, denetatik egin behar dugu, eta ni uste azkenean kasetaritza bihurtu dela ere formatuz gaindiko jarduera bat. Ez azkenean ni uste interesanteana dana azken aldian eta teknologia berriek ere behar bada bultzatuta, bada gai bat kontrolatzea, gai bat lantzea, eta gero hori modu desberdinetan azaltzea, esan bezala interneten, paperean, irratian, edo telebistan, edo webean eskaintzen dugun bideo batean. Hori ere, bideoak ere webetan jarri behar dira, eta hori ere beste formatu berri batzuk ere eskatzen ditu, eta azkenean denetatik egin behar dugu.
kazetaria zean enean zentzuk izan daitezke zuke kezkak. Bueno, ni uste azken aldian niri asko kezkatzen nau, ez, bakarrik kazetari bezala, ez, uste hiritar bezala ere. Pertsona bezala. Bai, aldaketa klimatikoa, ez, berez, ni uste daukagun arazo larri bat dela, ez bakarrikan datozen urte, 10 urte, datozen 10 urtetarako, baizik eta behar bada, benetan eragina izango duen aldaketak pairatzen ari gara, ez? Orain ere pandemia batetik bakatoz, eta horrek ustez erakutsi duela gure gizartearen gabezi asko, ez? Hemen gainean jarri ditu. Eta ustez behar bada aldaketa klimatikoarekin arazoak handiagoak izango dira, ez? Izan ere, Donostian gaude, eta behar bada hori izaten dute beroketa atmosferaren edo planetaren beroketa jarraitzen bali badu, gora egiten jarraitzen bali badu, itxasoaren maila igo daitekela, ez? Eta Donostialde guzti zati handi bat urak urpean geratu daiteke, ez? Eta horren aurrean badirudi ez da gerala kapaz jendarte bezala horri erantzun bat emateko, ez? Azkenean erakundek, munduko erakundek eta baita ere gure artekoak ere gabezia daukatela nagusi, ez? Arazo horri erantzuteko garaian, ez? Horretan ere, kezkatzen dago batez ere arazo baten aurrean erantzuteko ez izatearen gabezi hori, ez? Eta arazo bat izan dugu dugula datozen urteotan, eta berroa ez gerala daukagula buruan arazoren garrantzia. Kazetaria zea, baina urte asko daramakizunagan baduzuelako helbururik beteneko zenukena oraindik gero. Ez dakit ere, pandemiaren mundu honekin ere, pixkat ere gauzak plangintzak, luzerako plangintzak ere, baina ez dakit, albo batera usteko joera dugu, bai, azkenean ez dakizu zer gertatuko lan behar bada, hemendikan hilabete batera edo aste betera, ez? Goerak berriro kaskar egiten baldin badu, okerrera egiten baldin badu, ez dakigu zer egingo dugu. Ez beraz, horrelako plangintzak edo asmoak berriro batera utzi ditugu, baina usteko helburu bat edo amets bat izango litzateke kazetaritzan lanean jarraitzea, ez? Esaten ditu matzela, arazo asko daude eta perresen edo komunikabideen egoera ez da ere oso bikaina, oso ona, eta zentzu horretan ni uste ez dakit, behar bada oso putrea da horrela esatea. Bizirik irautea eta lanean segitzen jarraitzea, ez dakit behar bada hemendikan 20 urtera edo 15 urtera egiten dukun kazetaritza moduak eta egingo ditugunak desberdinak izango dira, ez? Atzera begiratzen bali badugu, duela 15 urtekoak eta oraingoak arras desberdinak dira, ez? Baina pixkat hori izango litzateke, ez? Honetan segitzea eta zu bezalako jendea ezagutu ahal izatea, pixka bat munduan gakoak edo gertatzen diren gauzak horren atzetikan ibiltzea eta jendeari azaldu ahal izatea. Ez dakigu nola izango dan, baina ni uste hori izango litzatekeela helburua behintzat. Guk eskatzen dugu, Marcelo. Horretarako gaude. Momentu hau oparitzea gatu, eta mila esker etortzea gatu. Ez horregatik, zer bat izan da. Bilareko diago, agur. Bai, agur. Agur.